ermitaua eta otsoa. Ermitauak arean lehe bat mahiaztu eta hala esan zuen. Ez zintuzu lehoa utzeakatu. Ondoren, zirkulu bat mahiaztu eta hala esan zuen. Zirkulu honetan geratu behar duzu. Zeharka dezakezu, baina ez lehoaren gainetik. Orduan, ekaitzak burun bagin zuen eta lehoa desagertu zen. Zirkuluaren barruan, otso bat zegoen. Hotzak eta euriak kolpatzen zuten, baina ez zen mugitu. Ez zekien lehoa oraindik ere hortzegoen. Jadanik, arean mahaztuta ez zegoen ahen.